kimika ikasi nuen eta denbora dexente ematen nuen laborategian. Orduan hasi nintzen ikusten nire ikerketa aplikatua zela. Lorteken etengabe ari gara ekarpenak egiten. Gai berrietan espezializatu nahi duen batentzat lekurik egokiena da. Gaur egun metalen fabrikazio gehigarriaren arloan lan egiten dut. Industria proiektu bakoitzak erronka eta aurrerapen berriak dakartza. 10 urtetan fabrikazio gehigarriarekin egindako pieza kritikoak dituzten hegazkinak egon daitezke egin.